Noski baietz, ba, ekin gogor, lan aiten, ikusten nune gehan akatsak iten, eta bueno, eta hobetzen ez, gero argi dago, garaipena berritugula ba, situazioni buelta mateko, baina nirentzat ziur nago, konfiantza handia daukat plantilla honetan, eta bueno, eta mendik ebai ba, erosurtengo geha. Bai, arlo horretan behintzat barruan ez dago inungoko arazorik ez da eta dudarik ez. Jokamolde horrengatik ba aurten Europa nahi geha jolazten eta esan bezala horrez dago ez dauzkagu dudarik. Bai, askotan esategu ez, Realko kamiseta jartzen egunean ba, ja, erresponsabilitate handia dela eta gainea ba, bueno, momentuz Europan ondo egea, lau garaipen lortu ditugu, bosgarrenaren bila jungo geha, eta kontundan hartuta zer nolako ratxa gara magun, eta garrantzitsuago garaipen bat lortzea gure zaletun aurrean, eta horreneko postua lortzeko.